Gaurko prentsa horrekontan hiru kontu aipatu nahi ditugu. Alde batetik eskola kirola baitan LH5 eta 6ko multikirolan azter gainako irikiko dugu prozesua alde batetik. Bestetik zoru pelbikoaren inguruan martxa garri dugun ikastaroaren berri eman. Eta azkenik, azkeneko hilabetetan, kiroldegian edo bestelako kirolestalakuntzetan egin ditugun berrikuntza edo hobekuntzen berri eman. Lehen da bizi, esan dako modun, eskola kiroleko LH5-6 multikiroleko hausnarketa saio edo prozesutxoaren berri emango dugu. Izan ere, badia 5-6 bat urte eskola kirolan baitan eraldaketa bat abiatu genu lausur bilen. Eraldaketa hortatikan eratorri izan zirimarako proiektua, eta proiektua pixkanaka urtez urte sendotzen ondala esan dezakegu. Bidean, noagoa batu zen proiektura, eta gaur egun, bezitzaile talde sendoa daukagu, haiek kontratatuta. Iaz, zirimara familian ere sortu genuen, 0-6 urte bitarteko aurra dituzten familiei bideratutako jarduera, zeina aurten bigarren urte ezkarraian eskini dugun, eta zirimarako bizitzaileekin batea proiektua ere forma hartu eta sendotzen dihoan. Eta ezin ahaztu, zubietan eta eginen ere baditugula zirimarako taldeak beste urte betez ere. Proiektua esan duten bezala sendotzen junda, zabaltzen junda, eta proiektuen jarraipen egiteko eta sortzen dian aldaketak aurrea emateko mahai teknikoa deitzen diogun foroaren bitartez landua izaten dian. Gogoratu mahai hortan, alde batetik anuagoak, udarrei baita ere, eskola kirolego koordinatzaileak, eta udalak parte hartzen dugula, eta baita talde sustatzaile edo eragileko kideek ere. Horretaz gain, zirimarako koordinatzaileak berak ere tarteka parte hartzen du, eta guraso elkartetako edo ordezkariek ere presentzia izaten dute azkeneko urtetatik ona. Foro hortan, esandako moduan, aldaketa ezberdinak planteatzen ditugu, jarduraren jarraipena egiten dugu, eta besteak beste, LH5 eta 6ko multikiroleko ibilbidearen inguruko kezka jaso izan dugu esparru ezberdinetatik, eta azken urtetan gai horren inguruko gogoeta martxan izan dugu. Arrazoi ezberdinak tarteko beste pandemia, hausnarketa hau atzeratu beharren aurkitu ginen, baina iaz plan estrategikoaren lanketa egin genuen momentuan berriz ere azaleratu zen gai hau. Eta lanketa horren baitan, lan estrategikoko lan ildo bezala jasota gelditu zen multikiroleko ibilbide honen inguruko hausnarketa abiatzea. Gaur egun, Usurbilen, LH5 eta 6ko multikiroleko ibilbidean urte erdiz futbolean aritzen dira eta beste urte erdiz eskubaloian, eta jardun hau generoka banatuta antolatzen dugu. Ezberdina dira egiten dian, sortzen dian galderak, alde batetik generoka banatutako jarduera bat sustatu behar ote dugun edo ez, zer ote den egokiagoa. Edo bestetik multikirola deritzogun ibilbide hortan, benetan jarduera bi modalitateetara murriztu behar den, edo kirolaniztasun zabalago baten baitan antolatu behar ote dugun gure eredua. Eta pixkat, esan duten moduan, bai kezka hori helarazi zaigulako, main teknikoan bertan, eta hau martxan izan degulako, eta plan estrategikoko lanildo bat denez, hausnarketa partekatu bat burutzeko prozesu bat abiatzea gaude, eta prozesu horrek hiru itzordu izango ditu. Lehen da bizikoa, handikan egun batzu barru izango da, otsailaren batean, eta bertan itzaldi solasaldi bat antolatuko dugu EHUko hainbat ikerlariren
eskutik eta Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol planifikazioko teknikari baten eskutik. Haiek hainbat klabe emango dizkigute, hainbat esparruren inguruko informazioa, eta helburua izango da, bueno, herritarrek, bizitzaileek, interesatuta egon daitekeen edonor, klabe horiek ezagutu ditzala, hausnartu dezagun modu kolektibo baten, urrengo bi lan saioetan jasotako informazio horren arabera, eredu berri bat diseinatu behar dugun edo ez erabakitzeko. Bigarren lan saioa otsailaren 22an izango da, eta bertan usulgo errealitatearen berri emango dugu, bai plan estrategikoan jasotako galdetegien emaitzen berri emango dugu, eta LH eta 5 eta 6ko ikaslei pasako diegun beste galdetegi baten datuak emango ditugu, eta horrekin kasu honetan usurbilek duen ereduaren inguruko indarguneak eta aurguneak identifikatzen saiatuko gara. Eta hirugarren saio baten martxoaren 15an nolabait ere neurri konkretuak edo proposamen zehatzen inguruko lanketa egiten saiatuko gara. Alde batetik jasotako informazioarekin, egindako analisiarekin eta etorkizunera begira nahiko genuken ereduaren inguruan diseinatzeko. Esandako moduan, hiru saiotako lanketa bat aurre ikusten dugu, erabat irekiak izango dira lan saio hauek, bai eskola ezberdinetako arduradunak gonbidatuko ditugu, bai zirimarako hezitzaile, zein eskola kiroleko bestelako hezitzaile guztiak, kirol klubei gonbita ere noski zabalik egongo da, eta interesatuta egon daitekeen herritar edo guraso ono ere. Itzordu hauek potxonean izango dira, hirurak eta segitarretatik aurrea. Bai aipatu, otsailak bateko itzaldi solasaldirako izan ematea ezinbesteko izango dela, usurrikultura.eusko gorrian, eta gainontzeko saioa izan emateri gabe, irikiak izango dira. Esan dugu moduan, bueno, hau lehenengo atala daukiona, eta alaitzen hori otitza, zoru pelbikoana, eta hobekuntzen inguruz. Hori da. 2022ko abenduan eta 2023ko urtarrilaren 10etik aurrera zoru pelbikoan inguruko hitzaldi eta ikastaro teoriko praktikoak antolatu dira, eta hauen helburua emakumeen bizikalitatea hobetzea izan da, batik bat emakumeen bizitzan eta egunerokotasunean zehar zoru pelbikoan eragina duten egoera ezberdinak ematen bai dira, erditzea, hormona goraberak eta horiek zoru pelbikoan eragina dutenez, honen, hau da, zoru pelbikoaren garrantziaz kontzientziatu azaleratu eta ikustaraztea izan da, itzaldi eta ikastaro hauen helburua, horretarako informazioa helaraziz, eta praktikara bideratzeko baliabideak eskainiz. Itzaldiari dagokionez, honakoa abenduaren 14an izan zen, Estibaliz Rumarat Iztabalaren eskutik, Estibaliz jardura fisikoaren eta kirol zientzietan lizentziatua eta doktorea da, eta jardura fisikoa eta emakumean zein pelbis zorua eta jardura fisikoaren arteko loturaz mintzatzen da, eta kasunetan ere bai horrela izan zen. 15 emakume inguru bertaratu ziren eta beraz harrera ona izan zuela agerikoa da. Eta bigarrengoz, ikastaroari dagokionez, honakoa saioa baena obstetrizia eta ginekologia berreziketan aditua den saioak eman zuen ikastaroa, eta helburua lehen esan bezala emakumeen bizikalitatea hobetzeaz gain zoru pelbikoaren inguruko informazio zehatza helarazi, honen inguruko garrantzia eta zaintzaren kontzientzia piztu eta aitortzea izan da, eta horrez gain saioak programa pertsonalizatu bat bideratzea ondoren zoru pelbikoaren lanketa praktikara bideratzeko baliabideak ahalbidetzeko. 10 saioko ikastaroa da, eta horrela ari da izaten, asteartero, ordu eta erdiko saioa izanez. Saio hauen gehienezko parte hartzaile kopuru 15 pertsonakoa da, eta 27 zenbait bat izan ditugunez, bi ikastaro antolatu ditugu, segidan, bata bestearen segidan. Ikastaro hauetan, aurretik adierazten moduan, teoria eta praktika bideratzen da. Bai aipatu hor, kasu honetan ere, ildo hau plan estrategikoan baitan kokatzen dela ere, guztientzako kirola eta berdintasunaren irizpidean aldetik.
Zan ere, gorarazi, aktibatzen dela, pixkat, plan estrategiko honen lanketarako hartu genuen leloa, eta kasu honetan, bai lortu dugu, ba, baina arte, igual, parte hartzen ez zuen jende batek ere, saio, ikastan honetan parte hartzea. Hori da. Eta azkenik, azken hobekuntzei dagokienez izan dira, eta badira, 2022an, egin eta abidetu diren hobekuntzak kirolen instalakuntzetan, horiek segunako dutxa hotza jarri izana, gimnazioan material berria, eliptika berria, bi bizikletan egokarri dira, giharrak lantzeko materialari bertaratu da. Erabiltzaileen segurtasuna bermatzeko eta hobetzeko sarrera irteera torno berriak eta segurtasun kamera berria jarri dira, harrerako komun egokitua bideratu da, herritarrorentzat erabilgarria dena, Araneko etxea berriz erabilgarri jarri da, bertan bilerak, eta erabilera aktiboa izan dezan. Boleiboleko taldearen presentzia eman da aurten Usurbilen eta horretarako pistea egokitu da, marrak eta instalakuntza bertan jarriz. Gimnasia Rítmikakoen lona gordetzeko espazioa ere bideratu da, Araneko gas depozituaren aldaketa eman da, eta beraz horiek izan dira gehien bat 2022an eman diren hobekuntza eta aldaketak. Eta hemen adierazigarrikoa da aurten 2023ko aurrekontuan kilomateriala berritzeko partida dugu 8.000 eurotan makinak edo materiala berritzeko aurrekontuarekin, eta zenbateko horren kudeaketa erabiltzaileen artean erabakitzeko sistema jarri nahi da eta jarriko dugu. Horretarako web horrian, korreoz, bai, kiroldegian izango dugu eskuragarri betetzeko formulario moduko bat, eta erabiltzaileek, zein usurbildarrek formulario hori betetzeko aukera izango dute, beraiek 8.000 euro horiek nola kudeatuko lituzke guri jakinarazteko eta guk horrekin erabaki bat hartzeko. Beraz, esan bezala, kiroldegiko harreran eta baita korreo bidez, erabiltzaile ezberdinei formularioa belarik edaziko zaie.